Beno, egunon guztiei eta ongi etorriak. Ekitaldi hontara gonbidatuak izan zeraten Gipuzkoako Batzar Nagusietako presidente Andrea eta bozeramaileei, alkateak eta udal ordezkariak, Euskal Kereilanten plataformako kideak eta komunikabideak. Eta noski ere, Florentzia eta Aitzolen familiarkoak. Gaur, Gipuzkoako Foru Aldundiak frankismoko krimenen inguruan, biktimek justiziarako duten eskubidea babesteko atzoko diputatuen kontseiluak hartutako erabakiaren berri emango du. Biktimek justiziarako duten eskubidea aldarrikapen izaten jarraitzen du gaur ere. Aldez aurretik gogora ekarri nahi dut elkarte memorialistek, euskal instituzioek eta kasu honetan bereziki Gipuzkoako Foru Aldundiak urtetan memoria historikoa berreskuratzeko eta transmititzeko egin duen lana. Behin, entzun nuen instituzioek memoriarik ez dutela, eta horrela da, baina instituzio horietan gauden ordezkari politikoek badugu gure herriaren memoriarekiko ardura besteren du ez daitekena. Ekitaldi honen helburua, lehen esan bezala, atzoko diputatuen kontseiluak hartutako erabakiaren berri ematea da. Erabaki horren bitartez, Gipuzkoako Batzar Nagusiek 2016ko urriaren 5 bilkuran onetsitako 74/2016 ebazpenean du jatorria. Akordioak honela zioen. Gipuzkoako Batzar Nagusiek onetsi eta Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu diote ahalbidetu dezala Espainiako estatuko epaitegietan ekimen judizial batzuk ireki daitezela. Gure lurralde historikoan diktadura frankistak burututako gizaterien aurkako krimenengatik zigor erantzukizunak edo beste dozen eratako erantzukizunak argitzeko. Instituzio bezala genituen aukera legalak aztertzeko giza eskubideen eta botere publikoen katedrari irizpide legala eskatu genion. Eta Arantzadik bere txostenean jasotako ia 1000 fusilatu eta desagertuen kausa kontutan hartuta abokatuekin kontaktuan jarri ginen. Iridia gabineteko abokatuek gure ekimen judiziala litigio estrategikoa izatea proposatu ziguten, eta 2 edo 3 kasu izan zitezela gainontzekoak ordezkatzen zutenak. Honela, alde batetik familiek akusazio partikularra eta Gipuzkoako Foru Aldundiak akusazio popularra martxan jarriko ditugu. Aukeratutako kasuak oso esanguratsuak dira. Alde batetik, Jose Aristimuño Aitzol eta bestetik Florentzia Olazagoitia, hemen gurekin ditugu bien familiak. Ekitaldiarekin aurrera eginez, nire atzetik hitz egingo dute Jon Miren Alanda, giza eskubideen eta botere publikoen UNESCO katedraren zuzendariak, Denis Itxaso kultura diputaduak, Markel Olano diputadu nagusiak eta familien izenean Nati Roa, Florentzia Olazagoitiren familikoa eta Koro Arrue Jose Aristimuño Aitzolen familikoa. Besterik gabe, nahi duzunean Jon Mirena zure gaitza. Diputatu nagusia, gainerako autoritateak, lagun guztiok, lehenik eta behin egunon. Askotan, guda zibilan gertatu denari buruz hitz egiten denean, edo guda zibila eta gero gertatu zen diktadurari buruz hitz egiten denean, esaten da gutxi gora bera etzela inbesterako izan. Gehiagikeriak gertatu zirela, beti ukatu egiten da gizateriaren kontrako krimenak omen zirela. Arrazoi desberdinak ematen, baina beti ukazio jarrera bat egoten da, ez? Inkluso haratago joanez, batzuetan esaten da, guda batean olako gauzak normalak dira, ez? Gehiagikeriak zeuden, eta askotan ere gaineratzen da alde batetik eta bestetik. Frankistek eta Republikaren alde borrokatu egin zutenen aldetik eta plano berbera balira, edo balego bezala, ez da? Orduan, hor badago orduan alako hitzen borroka. Eta askotan hitzen borrokak, inkluso borrokarik zibilizatuenak, hitzekin izan da, izkutatzen dute atzean jarrera bat ukatzearena, inkluso justifikatzearena, goratzearena. Orduan, lausotua gelditu egiten da gertatu zana. Eta zer gertatu zan? Ni oso labur, baina guda bat dagoenean hiltzea zilegia da. Norbaitek esango du zer?
nazioarteko zuzenbideari begira, guda onartuta dago. Guda bat dagoenean, aurkaria hil daiteke. Armakin, borrokan, ez dut esango nik hori ikuspegi moral batetik zelakoa den. Baina ikuspegi juridiko batetik behiratuta onartzen da. Onartzen ez dena, eta onartu ez dana azkeneko 200 urtetan edo atzerago ere eginez, bada gudaren aitzakiz aurkari ideologikoa hiltzea armarik ez duenean. Presoak hartzen direnean ezin dira ejekutatu. Ezin da gudaren testuingurua erabili, ospitalak bombardatzeko edo biztanleria zibilaren kontra modu sistematikoan hiltzeko. Horri deitzen diogu guda krimena. Osake, gudan egoera salbuespenekoa sortzen da, baina badaude ere arauak. Ez dira arau normalak, baina horri deitzen diogu guda krimena. Eta beste urrats bat ematen. Guda krimen horiek antolatzen direnean modu sistematikoan, eta hitzak badu esan naia, estatu aparatu oso bat baldin badago atzean, planifikazio bat martxan jartzen duena, jendea sistematikoki hiltzeko, badakigu eskarmentu historikoz, horrek goia jotzen duela. Ezin dala zerbait larriagorik egon. Eta horregatik deitzen diogu gizateriaren kontrako krimena. Ez da krimen bat pertsona baten kontra, nahiko larri dana, baizik eta gizateria osoaren kontra. Zezan nahi du horrek, ez dela gauza pribatu bat, ez dela nazio baten gauza bat, badela jende guztiaren kontu bat. Gizateria bera hausita jartzen dalako. Eta hori da ukatu nahi izaten dana. Eta frankismoaren garaian hori gertatu zen. Bai guda zibilean, bai guda zibila eta gero. Atzean egon zen planifikazio bat. Eta egon ziren estatu aparatuak atzean planifikazio hori bultzatzen. Eta hori etzen gertatu errepublikaren alde borroka egin zutenen aldetik. Noski hor delitu batzuk gertatu zirela. Baina etzen egon errepublikako plan bat jendea sistematikoki hiltzeko. Errepublikak jarri zituen mugan gainetik gehiagikeria gertatu ziren han, beste aldean gizateriaren aurkako krimenak. Eta hori hala da, edo hori galdetzen baldin bazaio zer gertatu zen iraganean. Eta ze ondorioak ditu, eta bukatzera noa. Kasu horietan ez da aplikatzen zuzenbide penal normala. Zuzenbide penal normala aplikatzen da egoera normaletan. Genozidio badago edo gizateriaren kontrako krimenak badaude, edo guda krimenak daudenean, nazioarteko zuzenbide penala ezartzen da, eta beste ondorioen artean bata da, preskriba ezina da. Zer esan nahi du horrek? Ezin dugu pasatzen utzi. Ezin dugu pasatzen utzi. Dena delako argudioak mai gainean jarrita horri helbin behar diogu. Gizateriaren etorkizuna bera jokuan dagoelako. Preskriba ezina da. Alegia, borondatea egon behar du hoiek pertsegitzeko. Hoien gainean egia egiteko. Nahi den neurrian, baino egin behar da aurre, ezin esan pasatu da eta ahaztu dezagun. Eta horren ondorioz, amnistia ezin da onartu. Aldarrikatua izan bada ere, ezin da onartu. Ezin gara ahaztu, gertatu denaz. Horri heldu egin behar digulako. Horren aurrean, eta benetan bukatzen ari naiz, horren aurrean, ordea Espainian, Espainiako erakundeek batez ere, halako iragan ahaztuaren ituna aldarrikatu zen. Eta jarrera etzen izan begira dezagun atzean ze gertatu den, eta zaila gaitezen argia egiten, baizik eta ahaztu dezagun. Baina hori etzen gertatu hemen. Etzen gertatu Euskadin, etzen gertatu Nafarroan, etzen gertatu Euskal Herrian. Duela gutxi, Emilio Majuelo historialariari entzun nion, egun batean egin beharko da ere, gure mugimendu sozialen, gure erakundeen historia propioa. Estatu Espainiarrean isiltasuna izan zen nagusi 2000 urtera arte, hobiak zabaltzen hasi, eta baino hemen bestelako arazoak izan genituen, indarkeria politikoaren arira. Baina bai egia da, gizartea gontza tinko eskatzen ze gertatu zen, eta horren aurreko bestelako jarrerarekin. Eta bestelako jarrera horretan txertatzen ditut ere Euskal Erakundeak. Orduan, nik uste txalotzeko modukoa dala, zikiera gai grabe eta larri hauetan zeo zer txalotzeko baldin bada, erakundeak, hemen, ez dutela etzi, eta batez ere Gipuzkoako lurraldean, bai aldundiaren aldetik, baino baita udal ordezkarien aldetik eta
borroka jarraitzen du. Eta borroka zentsurik zibilizatuenean. Askotan Jerin jurista alemaniarrak esaten zuen moduan, zuzenbidea da zuzenbidearen borroka. Eta orduan batzutan tokatzen da borroka egitea aurrera egitekotan. Eta orduan kereia izan dadila beraz borroka horren, borroka zibilizatu horren, justizia horren aldeko urrats apala, baina urrats sendoa. Eskerrik asko. Diputatu nagusia, batzar nagusitako presidenta, gainontzeko herri agentariak, eta Florencia Olazagoitia eta Jose Aristimuño haren senitartekoak egunon, ongi etorriak. Gipuzkoak obligazioa du frankismoaren biktima izan zirenei kendutako eskubideen eta bizitzen erreparazioa egiteko. Ezin dugu ahaztu haiekiko injustizia, ezin dugu ahaztu biktima haiek egin zuten delitu bakarra askatasuna, demokrazia eta instituzio legezko eta zilegiak defendatzea izan zela. Biktima haien oroimena transmititzea eta haien baloreak errebindikatzea da modurik onena haiek gogoratzeko eta baita ere horrenbeste urtetan egin ziren giza eskubideen urraketa larri haiek bezalakoak berriz gertatzea eragozteko. Biktimek egiazko, justiziarako eta erreparaziorako eskubidea dute. Merezi duten erreparazioaren eta tratu justuaren parte garrantzitsu bat, hain zuzen ere, ukatu eta kendu zizkieten eskubideen aitortza publikoa eta erreparazioa dira. Horixe da justiziari orain eskatzen zaiona. Eta horrexegatik da ezinbestekoa Gipuzkoako Foru Aldundiak prozedura judizial horietan parte hartzea. Baina baita ere biktimek errespetua merezi dutelako eta eskubidea dutelako gizarte osoak jakin dezan gertatu zitzaiena. Pertsona ondraduak eta zintzoak zirela. Tratu txarrak eta humilazioak jasan zituztela. Eta kasu askotan erailak izan zirela. Urte askotan, beraiek eta beraien familiak lotxa publikoa jasatera, beren pentsakera eskutatzera eta marginatuak bizitzera kondenatuan izan zirela. Horregatik guztiarengatik errespetua eta errekonozimendua zortzaile. Las víctimas tienen derecho a la verdad, a la justicia y a la reparación. Una parte esencial de esa reparación y del trato justo que merecen consiste precisamente en el reconocimiento público de los derechos que les fueron arrebatados y en la reparación de los mismos. Esto es lo que se reclama a la justicia y por eso era imprescindible la presencia de la Diputación Foral de Guipúzcoa en estos procedimientos. Pero también porque las víctimas merecen respeto y tienen derecho a que la sociedad conozca que personas honradas y decentes fueron maltratadas, humilladas y en muchos casos asesinadas, condenadas durante años, ellas y sus familias, a ser avergonzadas públicamente, a ocultar sus convicciones, a ser marginadas. Se les debe respeto y reconocimiento. Biktimak ez ditugu ahazten, ezin ditugu ahaztu. Beren lekukotzak bere biziko garrantzia duelako gu guztiontzat. Zalantza eta nora ezuneetan, beraiek gogorarazten digute justiziaren eta askatasunaren bidean jarraitu behar dugula beti, inola ere etxigabe. Balore horiek dira utzi dizkigutenak eta hori da zaindu eta babestu behar dugun ondarea, baita auzitegietan ere. Balore eta printzipio hauen defentsan, gu guztion etorkizuna dago jokoan. Justizia, oroimena eta erreparazio funtsezko oinarriak direlako gure elkarbizitza eraikitzeko. Mila esker. Egunon guztioi, Batzar Nagusitako presidente Andrea, diputatua, etorri zareten udal ordezkariak, alkate bat beste ikusten dut, eta beste guztioi egunon eta ongi etorriak. Lehenago aipatu da, dagoeneko, kasu honetan aipatzen danez, bi kasu emblematiko hartu ditugula, kereia hauek aurrera ateratzeko eta pixka bat horrekin ordezkatzen ditugula
erailak, prozesu guzti hauetan, gerran eta gerra ostean, erailak izan ziren 1000 kasu inguru guzti horiek ordezkatzeko asmoa daukagula. Beraz, Jose Aristimuño Aitzol eta Florencia Olazagoitiaren kasuak izango lirateke pixka bat paradigmatikoak Gipuzkoan gerra inguruan gertatu ziren ekintza basati horien guztiena. Guk kereila hauek babesteko eta kasu honetan gainera akusazio popular bezala hartu dugun erabaki hori, babes horrek 3 helburu nagusi dauzka. Lehenengo helburua da gizartean eragin bat lortzea, kereila hauekin eta gizartean gertatu den guztia kontzientzia hori sakontzea eta ezagutza hori gero eta gehiago sakontzea. Gero, nahi dugu baita ere, egia eta egia judiziala ezarria izan dadila, guretzako importantea da hori. Eta hirugarrengoa da, pixkanaka nahi duguna da, Espainia estatuko epaitegietan, judikaturan, eta baita ere jurisprudentzian aldaketak eragiten joatea. 3 helburu nagusi horiek dauzkagu. Nola nahi ere, 2 kasu paradigmatiko horiek izan da, nik gero ekitaldia izteko hitzartuko dut berriro, nik niretzako gaurko ekitaldiaren muina izango letzeke, bai Aitzolen eta bai Florentziaren familia artekoei hitza emate. Alde batetik daukagu Koro Arru hemen, Aitzolen iloba txikia, eta baita ere Nati Roa, Florentzia Olazagoitiaren biloba. Beraz, kasu honetan nik bi ematen diet hitza eta etorri mesede eta zuena da hitza. Bai, zuek biok nahi dugu etorri eta agurna balen. Bueno, primero respirar. Bueno, egunon a todos. Mi nombre es Nati Roa, soy hija de Eduardo Roa Olazagoitia y por lo tanto nieta de Florencia Olazagoitia, que un día desapareció. No sabemos quiénes se la llevaron, si fueron los carlistas, los requetés o la Guardia Civil, no lo sabemos. Desapareció de nuestra familia. No tuvimos oportunidad ni de conocerla ni de disfrutarla. Tenía 40 años. Estaba casada con mi abuelo Tomás Roa, tenían 3 hijos. El mayor era mi padre, Eduardo, tenía 10 años, y la pequeña mi tía Asun, tenía 2 años cuando ocurrió todo esto. En medio está mi tío Juan Mari, que todavía vive, y bueno, además mi mamá Florencia estaba embarazada de 5 meses. Pero a los que la detuvieron y los que la fusilaron, esto no les importó. No les importó nada. Se la llevaron y se la fusilaron. Hay dudas de qué y cómo ocurrió. No tenemos ni idea. Algunos nos cuentan que desde la cárcel de Mondragón la llevaron a la escuela de niñas de Oyarzún y que de allí al cementerio de Oyarzún para fusilarla. Otros nos cuentan que desde la cárcel de Mondragón le llevaron a ella y a los detenidos de esos días al cuartel de la Guardia Civil de Mondragón, que allí fueron interrogados, maltratados y luego les llevaron a fusilar. No sabemos si a Oyarzún o a Hernani, no lo sabemos. ¿Le fusilaron a Oyarzún? Bueno, hay gente que dice que sí, hay otros papeles que dicen que fue en Hernani. ¿Dónde la enterraron? No lo sabemos. No tenemos ni idea. Si está en Oyarzún o está en Hernani. Nosotros en el primer homenaje que se hizo, me parece que fue en el 78, en Oyarzún creo que fue, pensábamos que estaba allí. Ahora tenemos dudas. ¿Dónde está su cuerpo? No sabemos. ¿Quiénes decidieron su detención? Tampoco. ¿Quiénes decidieron su fusilamiento? Tampoco. Además de a la mama, fusilaron a más mujeres. Y hoy quiero recordar especialmente a otras 2 mujeres de Arrasate. María Areitio, de 56 años, tenía 9 hijos y uno de ellos era militante socialista. La otra, Francisca Ojanguren, de 36 años. Su esposo era socialista. Se puede decir que en estos 3 casos, estos 2 y el de la mama, se cumplió la amenaza del comandante Llamas,
que lo tenía claro. Había que asesinar a los familiares de esos malnacidos marxistas. Ellas eran madre, esposa y mi mamá, hermana de 3 militantes socialistas que estaban luchando en el frente junto a otros 2 primos. ¿Qué pretendemos? ¿Qué pedimos? Como ha dicho Márquez Lolano. Reparación, reconocimiento de lo ocurrido, que se abran los archivos donde está recogido lo que le ocurrió a la mamá y a las otras personas, como ella. Estoy segura de que existen esos archivos. En algún lugar estarán. Si se consiguiesen esos documentos, estoy segura de que se cerrarían muchas heridas, muchísimo dolor. Dolor callado durante 82 años. En mi casa no se hablaba de esto. Mi padre no podía hablar. Era un tema tabú. Dolor y miedo era lo que tenía. Y por último, pues lo más importante sería conseguir la verdad judicial. Hasta ahora solamente hemos conocido su verdad, la que escribieron ellos, la que fue contada por ellos que fueron los que vencieron. Toda la familia de Florencia Olazagoitia agradecemos a la Diputación Foral que nos acompañe en la posibilidad de conocer lo que le ocurrió a ella y a otros. Mila esker. Egun on danei eta eskerrik asko. Jarraituko dut erderaz. Mi padre, Eustasio Arrue Aristimuño, era sobrino, es que no sé, es un tema que lo tengo todavía, era sobrino y secretario de Aitzol, de José Aristimuño, José Olaso Aristimuño. De Aitzol, creo que ya se ha dicho mucho, ha habido muchísimos homenajes, ha habido muchísimos artículos y se ha rendido, digamos, homenaje a la figura profesional que fue en todo momento y que fue asesinado por los franquistas simplemente por preservar y querer mantener su identidad como vasco. Entonces, yo quisiera un poco recalcar la parte humana que tenía esta persona, este sacerdote, que fue el hermano pequeño de mi abuela, que torturaron brutalmente en la cárcel, le rompieron toda la boca, le rompieron un brazo, lo arrastraron hasta Hernani y allí fue fusilado junto a otras personas. Tanto el caso como de esta señora Florencia como la de Aitzol creo que son un poco representativos, pero en ningún momento podemos olvidar a todas estas personas que están tiradas en fosas comunes, en carreteras, y esto es impensable que hoy en día, en lo que se dice democracia, podamos todavía estar pensando e intentando saber algo. Quiero agradecer personalmente y en nombre de mi familia todo el apoyo de la institución, de la Diputación, de todos los profesionales que han querido involucrarse y han podido en este tema, a las 2 letradas actuales que intentan que la querella pueda ser tramitada por el juzgado de aquí. Esperemos que esto sea otra vez, porque ha sido muchas veces un principio para algo que sea positivo, pero yo entiendo personalmente que nunca una herida se podrá ser cerrada mientras las familias estén buscando los cuerpos de sus familias asesinadas brutalmente, y realmente esto ha sido y sigue siendo un genocidio para las familias y un drama hasta que efectivamente no podamos enterrar a nuestros muertos.
Bueno, no voy a seguir más por esta línea. Quiero otra vez agradecer a Goldatu, a todo el mundo que sea Aranzadi, que ha trabajado en pro de esto, y actualmente tanto la Diputación, que sin el apoyo de estas instituciones la familia no podría hacer nada. Quisiera decir algo también, que no hace mucho, creo que fueron hace 4 años así, hubo varios sacerdotes canonizados en el Vaticano, en Roma, y, sin embargo, nunca se ha hablado de este tipo de curas que, por lo visto, eran curas rojos, curas obreros. Para mí, un gran honor haber sido y ser familiar de Aitzol, que fue, repito, muerto por ser un sacerdote obrero. Mila esker. Hitze unkigarri hori ondoren, kosta egiten da berriro hastea, baina ekitaldia bukatzeko nik hitz batzu dauzkat. Florentzia eta Aitzolek jasan zuten heriotz krudelak ongi islatzen du frankismoaren eta diktaduraren biktimek Gipuzkoan, Euskal Herri osoan bezala, jasan zuten bidegabekaria. Inolako epaiketarik edo bidezko epaiketarik gabe hil zituzten. Gerra lehenengo eta urte luzez errepresio krudela jasan zuten gerrako galtzaileek. Florentzia eta Aitzol egun batean indarrez eraman zituzten, erail eta beren gorputzak desagertu zituzten. Non daude? Zer gertatu zen? Nork agindu zuen bere desagertzea? Zergatik? Baina Aitzol eta Florentzia ez ziren bakarrak izan. Arantzadik, Foru Aldundiaren eskariz egindako txosten baten arabera, gure lurraldean 979 hilketa eta desagertze dokumentatu dira gerra ostean. Alegia, 1926 eta 1944 artean. 979. Zifra honek erakusten digu, Gipuzkoan izandako bidegabekeria eta errepresioaren tamaina izugarria. Horiek guztiei gehitu behar zaizkie biztanleria zibilaren aurkako bombardaketetan hildakoak, bereziki Irun, Donostia eta Ibarren, kartzelaratuak izan zirenak, langileen batalloietan esklabu gisa urteak pasatzituztenak, Frantzia eta Alamenako konzentrazio guneetan krudelkeria eta baldintza bortitzak ezagutu zituztenak, emakumeek bereziki jasandako eraso eta humilazioak, erbesteratuak eta beren etxeak ustera behartuak, gerrako aurrak, errepresio ekonomikoa eta garbiketa profesionala jasan zutenak, Errepublikako maisu maestrek eta ikastolek paratutako erasoa eta galaraztea, euskal kulturak eta euskarak berak jasandako debeku eta zokoratzea. Esan nahi dugu, pertsona horiek guztiak bi bider izan zirela biktima. Lehenik, frankismoarenak, eta beranduago urte luzez ahanzturarenak. Beste hirugarren bat ere gehitu nahi nuke gaurkoan. Dagoeneko, ia 80 urtez jasan dutena. Injustizia. Injustiziaren biktima ere izan direlako, alegia justizia faltarenak. En los últimos años, sobre todo durante este comienzo de siglo, las instituciones estamos trabajando intensamente para tratar de recuperar esa parte de nuestra memoria. Una labor que ya venían haciendo de forma crucial las asociaciones memorialistas. La Diputación ha trabajado con determinación y profundo convencimiento a este respecto en los últimos años, en colaboración con los ayuntamientos, el Gobierno vasco y el Instituto Gogora, y con las agrupaciones sociales antes mencionadas, porque hemos creído que nuestro deber como institución pública es el de trabajar para evitar el olvido. Nuestros hijos e hijas deben saber lo que padecieron nuestros aitonas y amonas, nuestros padres y madres, así como la dolorosa huella que toda aquella represión dejó en el desarrollo de nuestro pueblo, de nuestra cultura y en nuestra lengua, en nuestra vida al fin y al cabo. Verdad, justicia
y reparación son los derechos de toda víctima de la conculcación de los derechos humanos. 3 derechos que la Diputación Foral de Guipúzcoa asume como compromiso en su actuación pública, porque va más allá de un derecho básico de la víctima. Es un compromiso social que, como representantes de las instituciones de este pueblo, asumimos. Ese compromiso fue el que nos llevó a conceder la Medalla de Oro de Guipúzcoa a las víctimas del franquismo y de la dictadura. Medalla de Oro a quienes perdieron la vida, a quienes fueron ejecutados sin juicio o fusilados en juicios sumarísimos. Porque no olvidemos que, aunque ciertos movimientos políticos, sobre todo algunos de nuevo cuño, se empeñan en edulcorar esta historia, el franquismo fue fruto de un golpe de Estado, cuyo régimen se empeñó desde el principio en la destrucción física y psicológica de sus oponentes, negando y vulnerando de forma sistemática los derechos humanos, tanto civiles como políticos. Estamos asistiendo a la revitalización de ideas de épocas que considerábamos superadas, postulados que entroncan con el franquismo y con políticas que pretenden uniformizar el Estado y que van en contra de los valores democráticos, de los avances sociales y de progreso. Ante este resurgir, desde la Diputación de Guipúzcoa nos reafirmamos en el compromiso con los principios democráticos de nuestra sociedad, así como en la defensa de nuestras instituciones como expresión de la voluntad de autogobierno de la sociedad vasca. Azken aldian berriro ari gara entzuten, jada gaindituak zeudela uste genituen ideiak. Frankismoaren eta estatuaren uniformizazioa bilatzen duten politika gogorrenen aide diren proposamenak. Balio demokratikoen, aurrerapen sozialen eta oroar progresoaren aurkako ideiak dira. Berpizte horren aurrean, Gipuzkoako Foru Aldundia gure gizarteak bere egiten dituen printzipio demokratikoetan berresten da. Eta adierazten dugu, gure erakundeen defentsa irmoa egingo dugula. Euskal gizartearen autogobernu nahiaren adierazpen garbienetakoa diren heinean. Testuinguru horretan, azken urteotan bereziki memoriaren alorrean egin dugu aurrera, baina ez da nahikoa. Como institución pública, damos un paso más en ese compromiso y lo hacemos dando inicio a un litigio estratégico y ejerciendo la acusación popular en el de los casos de Florencia Olazagoiti Ceciaga y José Aristimuño Olaso Aitzol, quienes representarán al conjunto de las personas desaparecidas y fusiladas en Guipúzcoa. 2 asesinatos, tal y como mencionaba al comienzo de mi intervención, que representan la crueldad y la injusticia padecida por todas las víctimas del régimen franquista. Así, la Diputación Foral de Guipúzcoa, mediante las querellas que vamos a interponer, seguirá la petición expresada por las Juntas Generales, que en una propuesta de resolución solicitaron a la institución foral trabajar para que se abran en los juzgados de Estado español iniciativas judiciales para el esclarecimiento de responsabilidades penales o del tipo que procedan por crímenes contra la humanidad cometidos por la dictadura en nuestro territorio histórico. Aurretik aipatu moduan, auzibide hauek irekitzeko pauso horiek litigio estrategiko bat jarraituz egingo dugu. Horregatik, aukeratu ditugu Aitzol eta Florentziaren kasuak. Familien akusazio partikularrak gure eginez eta akusazio popular gisa bertan egonez. Frankismoaren giza eskubideen aurkako eraso horiek guztientzako justizia aldarrikatzen eta eskatzen ari garelako. Badakigu oso zaila dela, oztopoz betea izango da bidea. Baina gure onena jarriko dugu bide hori zabal dadin. Sinestuta daude, eta hala dio orain arte egindako lanak, badaudela bide legalak eta nahiko argumentu horrela izan dadin. Eta bukatzeko, horixe da gure konpromisoa. Erakunde publiko gisa, Gipuzkoar gizarteak gai honekiko duen sensibilitateari bide emanez, egia judizialaren horma horretan zirrikitu bat zabaltzea da gure helburua. Zor diegulako Florentzia eta Aitzoli. Zor diegulako
haiek bezala erailak izan ziren mila gipuzkoarrei. Zor diegulako frankismoaren bortizkeria eta giza eskubideen urratzea jasan zuten ehunka eta ehunka gipuzkoarrei. Mila esker.